pare bat ideia esan bezala. Zergatik uste dudan komunikabidea garrantzitsua direla zuek, komunikabideetan eskarmentu handiagoa daukasunik, baino, askoz be. Baina, pues bueno, saiatu naiz pare bat ideia ekartzen. Batek zer ikusia du komunitatearekin, kasu honetan Euskal Herriarekin, dugun esperientziarekin, bizipenarekin. Euskal Herritarra naiz, Euskalduna naiz, komunitate bateko kide sentitzen naiz, baina nik nola esperimentatzen dut komunitate edo Euskal Herri hori? Pues esperimentazio moduak ezberdina dira, batzu dira zuzenak eta beste batzu dira zeharkakoak edo bitartekotutakoak. Bitartezkoak, errezago esan da. Esperientzia zuzena nik nola bizi dut zuzenean nere herria, nere komunitatea, bueno, zuekin harremana ditut, zuetako asko ezagutzen zaituztet, beste asko ezagutzen ditut, nere komunitateko kidea direnak, eta niretzat Euskal Herria zati batean zuek ere bazarete. Nirekin kontaktua zuzena daukazuen hoiek, zuek ere bazarete nere herriaren zati. Hori esperientzia zuzen bat. Erakundeekin ere harremanak ditut, eta erakunde horiek, eraguzietako erakundeak, ez oilik administrazioa, eraguzietako erakundeak, Eusko Ikaskuntza, harremanak ere baditut, eta hola ere, esperimentatzen dut nire herria. Horrek ere, egituratzen dut nire herria. Lurraldearekin ere kontaktua dut, eta lurraldea ezaguna egiten zait. Ezagutu edo ez, baina ezagutzen dut. Ni ez naiz berdin etortzen Iruñara edo Kantabriara. Kantabria etxetik, o Kantabria, edo Santander adibidez, etxetik askoz begertuago daukat Iruña baino. Baina ezberdin sentitzen naiz. Ona, naiz irten nire herritik eta Santanderra banoa, bai, nire herritik irten naiz. Ordan lurraldearen esperientzia ere badut. Hoi, danak eta beste asko esperientzia zuzenak dira. Baina beste asko ordea ez dira zuzenak, baina esperientzia dira. Eta esperientzia bezala bizi ditut eta esperientzia bezala katalogatzen ditut. Gure komunitateko, hau da, beste Euskal Herritarrekiko ikurrak partekatzen ditut, badira ikur asko partekatzen ditugunak, ikurrak ez oilik ikurrina, baita hizkuntza ere izan liteke ikurra, baita historia ere ikur bilakatu dezakegu, eta ni horrekin identifikatzen naiz, eta badakit beste asko, beste ehunka mila asko edo behar bada milioika pertsona horrekin ere identifikatzen direla, eta orduan ikurren bitartez ni haiekin identifikatzen naiz, hori ere bada nire herria esperimentatzeko modu bat, beste hoien berri jasotzen dut, nik badakit Euskal Herritarrak nominalki 3 milioi pertsona garela, gutxi gora bera, nik ezagutu oso gutxi ezagutzen ditut, milaka gutxi batzu segurazki, baina badakit 3 milioi garela, haien berri badut, eta orduan badakit hor daudela, eta orduan hori ere haiek esperimentatzeko modu bada. Lurraldea ere irudikatu egiten dut, lurraldea mapa ikusten dut eta ezagutu egiten dut. Hori da, nire herriaren lurraldea. Mapak honetan oso importantea dira. Orduan, komunitatea esperimentatzeko zera horretan, noski, komunikabideak oso importantea dira bigarren esperientzia mota honetan. Bitartezko esperientzia mota honetan, komunikabideak ez dira. Herri bat edo komunitate bat dena delako komunitatea esperimentatzeko bide edo euskarri bakarra, baina importantea dira. Beste asko ere badaude, baina komunikabideak hor daude permititzen didatelako besteen berri jasotzea, besteekiko ikurra partekatzea, eta bar, eta bar. Bigarren ideia, simplea baita, errealitate soziala jende aurrean agertzen den errealitatea da. Jende aurrean agertzen ez den errealitatea soziala izan arren ez da sozial bezala konsideratzen. Adibide bat, oso hurbila daukaguna, genero indarkeria. Genero indarkeria komunikabideetan agertu den neurrian, bilakatu da gai publikoa eta aitortu zaio behingoz izaera soziala. Lehen ere soziala zen, genero indarkeria ez da arazo pribatu bat. Genero indarkeria gizarte egitura baten ondorioa da. Baina ez bada hala tratatzen, ez da soluzionatzen. Orduan, horretan komunikabidek zeresan eta lan handia egin dezakete. Publiko-pribatu dikotomia horretan komunikabidek egite dutena da gauza batzu publiko bilakatu eta zentzu horretan izaera soziala aitortzen zaio neurrian, pues irten bide soziala ematen zaio behar duen moduan. Orduan, honetan ere komunikabideak oso garrantzitsua dira. Nolako jendartea agertzen den komunikabidetan, neurri batean halako jendartea izango dugu, edo moldatu ahal izango dugu, baina horretarako behar dugu jendartea hola agertzea komunikabidetan. Hau dira, aipatu nahi nituen ideiak. Bueno, eta orain pare bat datu. Nola gauden Euskal Herrian
komunikazio espazioi dagokienez. Komunikazio espazioa komunikazioak eratzen duen espazioa da. Orduan esango nuke oso labur espazio ezberdinak daudela. Hemen hiru jartzen ditut, baina hortik edo hemendik, egia esan ez daude ordenean. Espazio gehiago ipini gaitez genetzake. Hemen hiru espazio irudikatu ditut, espazio nazionala, espazio autonomiko erregionala, espazio estatala. Zer esan nahi dut bakoitzarekin? Espazio nazionala zer da? Nolabaiteko edadura nazionala Euskal Herri mailakoa duten komunikabideek osatzen duten espazioa. Zergatik da importantea hori? Edadura baldin bada Euskal Herri osokoa edo Euskal Herriaren zati haundi batekoa bederen, orduan komunikabide horiek edadura horretan gertatzen denari buruz hitz egiten didate. Niri ETB-k ematen dit Euskal Herri osoko eguraldiaren berri esaterako. Orduan laguntzen dit adibidez mapa bat ikusten. Edo albisteak ematen dizkit, esatit Iruñan segertatu den, Bilbon segertatu den, Baionan segertatzen ari den. Orduan erreferentzialtasun bat sortzen dute. Beste komunikabide batzuek egiten dute beste espazio batean edatu, eta orduan espazio horretan gertatzen denaren, espazio fizikoa sari naiz, lurralde fizikoa sari naiz, lurralde horretan gertatzen denaren berri ematen didate, baina ez beste lurralde batzuetan gertatzen denaren berri. Orduan, horiek osatuko lukete, nolabait, oso modu eskematikoan espazio autonomiko regionala deitu dudana. Eta beste komunikabide batzuek aldiz, ematen didate lurralde handiago baten eta espazio mental handiago baten berri. Estatala izan litzatekena. Espainola izan liteke, Frantziakoa izan liteke. Badira, esan bezala, komunikazio espazio gehiago, badaude komunikazio espazio lokalak, tokikoak. Nere Baiararen berri ematen diatenak, nere herriaren berri ematen diatenak, eta bat. Bada, espazio bat, komunikazio espazioa gero eta garrantzitsuagoa, globala ditu genezakena, edo kasi-kasi planetarioa, planeta mailakoa. Munduaren berri ematen diatenak, baina horiek aparte utzi ditut orain. Orduan, begiratzen badiogu, Euskal Herrian hiru espazio hauetan gertatzen ari denarekin, begiratu alduguna da, Euskal Herritarrak ze espazio mugitzen gara komunikazioari dagokionez. Eta orduan, horretarako simple-simple indoana izan da, audientziak aztertu eta audientzia datu batzuk emango dizkizuet. Ikusteko Euskal Herritarrak, ia hemen mugitzen ari garen, ia hemen mugitzen ari garen, edo ia hor mugitzen ari garen. Hemen dago dana. Orduan, hiru espazio mota agertu ditut hiru marra hauekin. Espazio nazionala, deitu dudana, gorriz, granatez, jatorriz, espazio autonomikoa, horiz, eta espazio estatala, urdinez. Eta espazio hoien pisua audientziari dagokionez neurtu dut eskualdez eskualde. Euskal Herriko zazpi lurraldeetan. Orduan, zehazki zer da neurtzen dudana, zehazki neurtzen dena, hemen zehazki neurtzen dena da. Egunero, populazioaren, eskualde bakoitzeko populazioaren, ehuneko zenbatek konsumitzen duen gutxienez, espazio bakoitzeko komunikabideren bat. Zenbat jendek konsumitzen du, adibidez, Bilbo Handian, zenbat jende konsumitzen du Bilbo Handian, egunero Espainiari buruz hitz egiten dion komunikabideren bat gutxienez. Pues, hauze, ehuneko 88.9. Berdin, espazio nazionala, berdin, espazio autonomiko erregionala. Orduan, datuak eta grafika honetan ipini ditut. Esan beharra daukat, iparraldeko herrialdeen audientzia datuak, beste iturri batetik hartutako estimazioa dira, orduan datuak tentua handiagoz irakurri behar dira. Besteak dana dira homogeneoak, CSN datua dira 2016koak. Homogeneo samarrak. Zer ikusten dugu? Ikusten ditugu gauza ezberdinak. Bat, espazio autonomikoak eta espazio estatalak nahiko banaketa homogeneoa daukate Euskal Herri osoan zehar. Noski, autonomikoak lurraldean lurraldekoa. Autonomikoa litzateke Bizkaia, Araba, Gipuzkoan, autonomia erkidegoari lotutakoa, Nafarroan izango litzateke, Nafarroko foru komunitateari lotutakoa, eta iparraldean izango litzateke gehiago erregionala, Akitaniarako medioek osatzen dutena. Bai, telebistan, bai, prentsan. Beraz,
bai, autonomiko regionala, bai, estatalak, nahiko modu uniformean, badaude, gora berak noski, edatzen dira eskualde guztietan. Nahiko uniformea esaten dut, espazio erregionala dagoelako, espazio erregionalean murgiltzen dalako populazioaren ehuneko hogei, parkatu, hogeita hamar eta berrogeita hamar artean, salbuespenak salbuespen. Hortxe, kuota horien barnean dago. Espazio estatalak hartzen du bere baitan populazioaren ehuneko hirurogei eta laurogeita hamar artean, horkila hogeita hamar puntukoa da. Aldiz, espazio nazionalean goaz ehuneko laurogeitik, ehuneko bost, lau, hirura. Hori da, lehenengo ezaugarri bat. Oso espazio desegituratua da espazio nazionala. Alegia, eskualdetik eskualdera, alde handiak daude, populazioaren ehuneko zenbatek konsumitzen duen egunero gutxienez espazio horri buruz hitz egiten dion komunikabide bat. Oso aldea handiak daude. Eskualde batzuetan populazioaren gehiago handi batek egunero konsumitzen duelako komunikabiderik, eta beste eskualde batzuetan iainok ez, egunero. Beraz, aldeak oso handia daude eskualde batetik bestera. Lehenengo ezaugarria hori. Bigarren ezaugarria, espazio nazionala indartzuen dagoen eskualdetan jende gutxi bizi da. Zutabe grisek adierazten dute populazioa zenbaki absolutuetan, 14 urtetik gorako populazioa. Espazio nazionala indartzuen dagoen eskualdetan, ba, hemendik ja dago populazioaren ehuneko 50-etik gora, hemen jende gutxi bizi da. Jende gehien bizi den tokietan espazio nazionala ahula da. Hau da, bigarren ezaugarria. Eta hirugarren ezaugarria, espazio estatala oso indartsua da, lehen esan duan bezala, toki guztietan. Populazioaren ehuneko 80-etik gora dira egunero Espainiako komunikabidere. Espainiako ez dut esan nahi jatorria, ojo, Espainia referentzia duen, Espainia edo Frantzia referentzia duen komunikabideren bat konsumitzen dutenak. Eta ikusten baduzue joera marrak lirateke espazio nazionala zenbat eta ahulago, espazio estatala orduan eta indartsuago. Ez proportzio berean, ez dira simetrikoak, baina joerak horiek dira. Orduan, hau da gure egoera. Orduan, nola koesionatu herri bat errealitate honetatik abiatuta. Hau da, segurazki, erronka. Bilakaera historiko bat eginez, labur-labur, ekarri dut soilik Bilbo Handiaren bilakaera. Bi arrazoirengatik ekarri dut Bilbo Handiarena. Bat, gutxi gora bera Euskal Herri osoko bilakaera adierazten duelako. Lerroak, joerak oso antzekoa dira. Ezberdintasuna da, Euskal Herri osoko grafika edukiezkero marra gorri hau gorago egongo litzatekela, baina paraleloan. Distantzia hau izan beharrean, hau izango litzateke, baina joera berdinak. Orduan, zer ikusten da bilakaerari dagokionez, azken 10 urtetako bilakaera da. Zer ikusten da, oroar, espazio estatalak indarra mantendu du, inkluso presentzia apur bat irabazi du, eta oroar, espazio nazionalak presentzia galdu du. Digitalizazioarekin batera, ezakit horrengatik edo ez, kausa-efektoa ez naiz ausartzen esatera, baina digitalizazioarekin batera, espazio nazionalak, euskal, komunikazio espazioak indarra galdu du. Telebistaren kasuan nahiko nabarmena da, telebistaren digitalizazioak ekarri du beste eskaintza bat, eta telebista ikusteko beste ohitura batzu. Eta hemen, 14 urtetik gorako populazioarekin ari naiz, ojo, hartzen baitugu umeak, eta digitalizazioak umeen telebistako programazioan zer ekarri duen aztertzen badugu, oso kezkagarria da. Eta prentza idatziaren kasuan, edizio elektronikoek ere, ekarri dute espazio estataleko prentzaren edapen handiagoa. Papera galdu du, bai, baina digitalak irabazi. Orduan, jadanik, Euskal Herrian jende asko ez du erosten El País, El Mundo, El Diario, baina begiratu interneten egunero. Asko, eta orduan horrek ekarri du, segurazki, goradakatsu bat, eta espazio nazionalaren galera. Hori, joera orokorrari dagokionez. Eta Bilbo Handiaren kasuari dagokionez, espezifikoki horregatik ekarri dut, iruditzen zait, egoera pentsatzeko modukoa dela. Bilbo Handiko populazioaren ehuneko hogeita hamarrak konsumitzen du, hogeita hamaika, hogeita hamabi, konsumitzen du egunero Euskal Herriko komunikazio espazioko komunikabideri. 10-etik 7 dira
egunero olako komunikabiderik konsumitzen ez dutenak. Oda, nire kezka da, zazpi horiek nola bizi dute Euskal Herria? Zazpi horientzat Euskal Herria zer da eguneroko bizipenetan. Baldin eta konsumitzen dituzten komunikabideak Espainiari buruz hitz egiten badiete, uneko laro eta mar, baldin eta euren txartel instituzionala, Osakidetza txartela, baldin bada Bizkaia, Gipuzkoa, Arabakoa, baldin eta futbol taldea herrialdekoa bada, provintziakoa bada, baldin eta askotan lurraldea bera metroaren linietara mugatzen bada, 10-7 horientzat Euskal Herria eguneroko bizipenetan zer da? Gauza asko izan daitezke, ojo, izan daiteke historia bat, kontakizun bat, sinismen bat, ideologia bat, proiektu politiko bat, gauza asko. Baina egunero elikatzen den, komunikabideen bitartez elikatzen den horretan, Euskal Herria zer da? Gauza asko horrentzat, ez dago Euskal Herriarik. Beste errealitate batzu daude, baina Euskal Herriarik ez. Eta amaitzeko, 5-10 minutu agindu ditut, eta gehiago noa, baina azkenengo datua da. Komunikazioaz ari bagara hizkuntzaz ere aritu behar dugu, ezin bestean. Azkenengo datua, egunero Euskal Herriko komunikazio espazioko komunikabiderik konsumitzen duten horiek, ze hizkuntzatan konsumitzen dute, ze badira komunikabideak Euskal Herri osoa erreferentzia hartze dutenak euskaraz eta gaztelaniaz. Eta frantsesez, zerbait. Ze hizkuntzatan konsumitzen dira, hemen dauzkazue datuak. Euskaraz zerbait konsumitzen dutenak, egunero gutxien ez komunikabide bat euskaraz konsumitzen dutenak, dira erdia baina apur bat gutxiago. Eta euskaraz ezer konsumitzen ez dutenak, baina bai Euskal Herriko komunikazio espazioan barneratzen direnak, egunero gehiago konsumitzen dute erderaz bakarrik. Hori da realitatea. Aukerak, egunero euskal komunikazio espazio horretan barneratzen direnak komunikabideen bitartez, ze hizkuntza profil daukate? Bueno, erdia baino zerbait gehiago euskaraz hitz egiteko gai dira, beraz euskaldun oso hitza zaitasko gustatzen, baina bueno, gaitasun nahikoa daukate. Beste esatia handi batek ulertu egiten du, igual hitz egiteko gai ez da izango, baina batzuetan telebista ulertzeko ez da behar izugarrizko hizkuntza jarioa edukitzea. Eta gero beste esatia batek, beste laurden batek gutxi gora bera, ez du euskara ulertzea. Beraz, datu hau ere, hau guztien dut, iruditzen zaidalako nahi eta nahi ez Euskal Herrian komunikabidez eta komunikazioa hitz egiten badugu, hizkuntzaren gaia atera ingo dela eta galderetan ere presente dago. Orduan, esan bezala, galderak lasai ez ditut irakurriko, paperean dauzkazue mai gainean, esan bezala, galdera hauek sortu dira orain arteko prozesutik. Liburu berdetik, liburu zuritik, herritarren kezka eta galderetatik, eta bar, funtsean hiru multzo banatu ditugu. Komunikabideak noraino diren herriaren eta jendartearen ekoizle, eta horrez implikazio dituen, komunikazio modu ezberdinak eta komunikazio espazioa, komunikazioa oso harin aldatzen ari da, komunikazio modu berriak sortu dira azkenengo urtetan, da behar bada hurrengoetan ere sortuko dira, eta hirugarrenik esan bezala hizkuntzaren auzia, komunikazioa. Orduan, galderak hortxe dauzkazue, eta orain nik nire gaina. Bertso gai jartzaile batzuk gai luzeak ipitzen dituzte, ezta? Nik haren luzeago ipini du, baina bueno, bertsoa ere luzea izango da, igual konpensatuta eratuko da. Lana orain uzten du dinamizatzaileen esku, eta eurek esango ditut orain nola jokatuko da.